bai ez da osoa ikusten, hor beraz jungo gehan moitzen Maider lasai. Bueno, guardion danoi eta zer baino lehen eskerrak eman nahi dizkizuet foro honetan gure proiektuak aurkezteko aukera eman diguzuelako. Ni Agurtzane Solaberreta naiz, Usurbilgo alkatea, eta gure Txirikorda proiektua aurkeztera natorkizue. Zer da Txirikorda edo nondik sortzen da Txirikorda proiektua abiatzeko aukera edo ez? Hor gure herrian, Ugartondo izeneko eremuan, garapen urbanistiko baldantzen ari da udala, eta garapen horretako karga urbanistikoetatik eratorrita udalak ekipamendu publiko bat eskuratuko du, ez? Pixkako katzeko urbanizazio horretan gutxi gora bera 200 gora etxe bizitza egingo dira, batzu babes ofizialekoak, beste atasatuak eta gainerakoak libreak. Eta ekipamendu publikori zertan erabili erabakitzeko, udalak egin zuen Usurbilen behar sozialen gaineko azterketa bat, ez? Eta ikusi genuen, badirela bi behar, inkluso elkarren osagarri nolabaite izan daitezkenak, ez? Batetik ikusi genuen, hemen Itziarrek esan duen bezala gure herriko errealidadea da eta oro har herri guztietako errealidade bat bada, ez? Gaztei emantzipatzeko aukera erraztu behar geniela, izan ere zoritxarrez gazte askorentzako oso zaila bai da gurasoen etxetik aldentzea, batetik etxe bizitzen prezioak eta baldintzak eta bestetik lan prekarietateak zaildu egiten die gaztei, ez? Gurasoen aterpetik ateratzea eta asko dira gainera ere, ikasketa garaiak amaituta berriro ere, ez, nola baite gurasoen etxera itzuli behar dutenak, bestelako aukerarik ezean, ez. Eta noski, emantzipatu gabe zaila da bizi proiektu propio bat garatzea eta batez ere bizitza burujabe bat izan ahal izatea, ez. Eta bestetik, ikusi genuen ere, badagoela edadeko pertsonen artean bizitoki egoki baten premian dauden herritarrak edo pertsonak, ez? Ez direla gutxi, beren gaur egungo etxean bakarrik sentitzen diren adinekoak, edota etxera iristeko zailtasunak, edota beraien etxean bertan eroso mugitzeko zailtasunak dituzten pertsonak, beraien etxea haundi geratzen zaienak, eta etxean gustora ez, eta beste inora joateko aukerarik ez duten pertsonak asko direla, ez? Eta gainera denodakigu ez dira gutxi gaur egun, eta ez dira gutxiago izango etorkizunean, ez? Guk maiatzan Usurbilgo udalak egin zuen bakarrik bizi diren 70 urtetik gorakoak, ez? Bakarrik bizi diren pertsonen inguruko azterketa soziologiko bat egin genuen, jakiteko zehazki zein egoeretan dauden, ze behar dituzten, zer nolako baldintzetan bizi diren. Gaur egun Usurbilgo biztanleriaren 19% inguru ditu 75 urte gora, eta bakarrik bizi diren 70 urtetik gorako pertsonak, 187 pertsonetan zenbatu genituen, eta gainera hoietatik gehienak alargun emakumeak dira, beraz, topatzen dugun perfila ere bada emakume alargunarena, ez? Eta beraz, iruditu zitzaigun ekipamendu publiko horrek esan bezala bi behar hoiei erantzun ziezaiekela, ez? Batetik diogun bezala emantzipatu nahi duten gaztei, eta nolabaite ere, konpainian beharrean, behaien neurrira egindako apartamendu edo beste bizitoki baten bila dauden kolektibo horri, ez? Eta gainera, uste dugu edo gure premisa bada behintzat, bi kolektibo horiek bateratzeak baduela indar gehigarri bat, ez? Zergaitik ez gazteen eta adinekoen arteko bizikidetza berazgarria izan daitekela bi kolektiboetzat, batzuen kemenak eta beste bizi esperientziak osagarritzeak, zerbait balio erantsi bat eman ziezaiokela bi kolektiboen arteko bizikidetzari, eta beraz, bi kolektibo hauek txirikordatu, ez? Pixka bat hortik handator txirikordatu zitezkela, eta hain zuzen ere, ez ni uste irudi honek grafikoki erakusten duela nondik handator
datorren txirikorda izena, ez? Bi kolektiboak bateratzeak euskeraz txirikordatua ditza, eta, bueno, pixka bat hortik datorkio proiektu honi izena. Eta horrela sortu zen, lehen idei bezala ez, sortzea, belaunaldi arteko etxe bizitza bat, eta gainera oso hasieratik garbi genuen, hemen Itziarrek aipatu dituen ezaugarriengatik izaera komunitarioa ere izan behartzuela. Beraz, gure etxe bizitza eredu honek bi izaera horrietan sakondu nahi du, belaunaldi arteko etxe bizitza eredu bada, baina era berean ere komunitarioa da, eta gero ikusiko dugu nola landu nahi dugun komunitatearen, kolektibitatearen ideia hori, ez? Piskat, helburua eta motivazioa azalduta, piskat zeintzuk diren, gure ustez, txirikorda egitasmoaren ezaugarriek, ez? Esan dugu bezala, gaztenen emantzipazioa errazten du, baina egin nahi dut azpimarra Itziarrek esan duen bezala, emantzipazio hori errazten du, baina proiektu kolektibo eta komunitario baten barruan. Era berean ere, zahartzaroaren doainak, nolabaite geure egiten ditugula uste dugu, eta zahartzaroa modu kolektiboago eta integratzaileago batean bizitzeko aukera ematen duen proiektu bat eta hitz egiten ari gea. Zaintza ere beste modu batez bizitzeko aukera ematen du, guztiok ere dakigu gaur egun zaintza emakumeen ardura ia esklusiboa izan dela, eta beraz zaintzaren eredua aldatzen hasteko aukerak ematezkigu. Aipatu dugun bezala dudigabe izaera komunitarioa lantzen du, eta guztietan azpimarratuko nuken ezaugarri bada parte hartzearena, proiektu honen sortze prozesuan, diseinuan eta garapenean parte hartzea izan bai du oinarri, eta hemen bai gazteak eta bai adineko personak sujetu aktibo bihurtu ditugu proiektu honen diseinuan. Bizi proiektu buru jabeak lantzeko aukera ematen du, bai gaztei eta baita ere pertsona helduei, adineko pertsonei, eta uste dugu bi kolektiboen alduntzea ere bermatzen duena, eta beraz uste dugu txirikorda ere badela alduntzeko eremu bat, ez? Aipatu dut parte hartzearen garrantzia, izan ere ideia hau sortu zenetik oso garbi izan bai genuen hasieratik, nolabaite gerora bizilagun izan behar zuten bi kolektibo horiek hasieratik elkartzea, eta euren arteko harremanak, adostasunak, konplizidadeak eta abarrak ez, elkarrekin lantzen hastea, eta ideia horrekin jarri genuen martxan parte hartze prozesu bat, aurtengo urte hasieran egin dugu, urtarrietik maiatzera bitarte landu genuen, eta parte hartze prozesu honetan, proiektuaren aspektu guztiak, eduki guztiak jarri genituen mai gainean, eta esan bezala, gaztek eta zaharrek izan dute nolabaite eduki guzti horietaz hausnartu eta erabakitzeko hitza, ez? Emaitza bera importantea izan da, baina diodan bezala, emaitza bera bezain garrantzitsua izan da bidean indarra jartzen dugu, bidea uste dugu era kolektiboan egin nahi dugulako, eta gure filosofia badelako era kolektiboan eraiki, era kolektiboan bizializateko, eta pixka bat, premisa horretatik abiatuta egin genuen. Uste du pasagean demorarekin, bai, parte hartze prozesu horretan, bintzat jakiteko 4 lansaio izan genitun, lansaio bakoitzak izan zitun bere edukiak, gero proiektuari izaera eta edukiak emateko. Lehen lansaioa, batez ere proiektuaren izaera orokorraz aritu ginen, bigarren saioan etxe bizitza hauetara sartzeko baldintzez aritu ginen, hirugarrengoan espazioaz aritu ginen, alegia zer nolako hirigintza proiektua egin behar dugun hemen aipatzen den izaera bermatu alizateko, eta parte hartze prozesutik aurre proiektu bat atera genuen, proiektu arkitektoniko bat nolabait ezateko, eta azken saioan funtzionamenduaz, barne araudiaz, elkarbizitzaz eta aritu ginen, ez?
Bueno, gauzakola labur bilduz eta korrika pixka bat zeintzuk diren beraz, proiektuaren ezaugarri nagusiak nahi badezu pasaitziak. Bueno, guztira Txirikordan hor, lehen ikusi dezuen eraikina izango da Txirikorda, bigarren, horixe. Guztira 16 etxe bizitza eraikiko dira, eta jabetza publikoa izango da, hau da, jabea Usurbilgo udala izango da, bai. Sarrera orokor batzuk, baldintza orokor batzuk egongo dira, bat erroldari dagokionez, beharrezkoa izango da 3 urtez Usurbilen bizitzen egotea. Bermatu nahi dugu ere generazio arteko oreka, guretzako idealena izango litzateke nola baite, emazei etxe bizitza horietatik 8 gazteentzat izatea 8 adinekoentzako, baina ulertzen dugu eskaeraren arabera, portzentaje edo kopuru horiek moldagarriak izan daitezkela. Generoaren aldetik ere, genero orekak ere noski bermatu nahi ditugu, eta etorkizunean ez dugu baztertzen hartu beharko baliz, neurri zuzentzaileren bat ere hartzea ikuspegi horretatik, eta baldintzetako bat ere izango da, eta lehen azpimarratzen dugun etxebizitza eredu berri bada, izaera komunitarioarena, ezinbestekoa izango da, udaletik bideratuko ditugun formakuntza saio batzuk egitea, etxebizitza hauetara sartu alizateko. Gaztei begira ere, baldintza espezifiko batzuk zehaztu ditugu, eta horre esan behar dut, gure inspiratzailea ere horeretako proiektua izan zela, eta horeretan landu ziren sarrera baldintzak oinarri hartu zirela, eta hoietaz ere aritu ginela lehen aipatutako lansaio hoietan, eta beraz, hor finkatu zirenak ere, 18-30 urte bitarteko gaztei zuzendutakoak izango zirela, gazteen kasuan egonaldi mugatua izango da, gehienez ere 5 urte, eta errentari dagokionez ere, kasu honetan, dirusarreren araberakoa izango da errenta, bakoitzaren dirusarreren 15% hain zuzen ere. Edo nola ere ikuste genuen, dirusarrera finkorik ez duten gazteen kasuan, solventzia ekonomiko bat justifikatzeko aukerarik balego, gutxieneko bat finkatuko litzateke, hemen aipatu demezela, 80 eurokoa, bintzat gastuei aurre egin alizateko. Eta kasu honetan jabetzan ezingo luketela etxe bizitzarik eduki. Adinekoen kasuan noski, baldintza sarrerak aldatu egiten da, dudigabe bat adina, 60 urtetik gora duten pertsonei zuzenduta daude etxe bizitza hauek, eta kasu honetan egonaldia noski, egonaldia mugagabea izango da, beti ere pertsona ez dependienteak diren bitartean. Hori jartzen dugu baldintza bat, pertsona dependientea bihurtzen denean, ikusi berko da nola egiten dan kudeak eta hori, baina, pixka bat, Txirikorda ez dugu plantatzen, ara laguntza ulertzen da, ez? Errentaren kasuan ere, hemen pentsioaren araberako errenta planteatzen dugu, norberaren pentsioaren araberakoa, eta jabetzari dagokionez, ulertzen dugu adineko pertsonen kasuan, ia gehientsunek izango dutela beraien jabetzan etxe bizitza bat, eta beraz etxe bizitza bat izatea ez da muga izango Txirikordara junal izateko, baina ikusten genuela moduren batean edo bestean adierazi berko luketela konpromiso bat, urtebeteko epean edo, beraien etxe bizitzari erabilera bat emateko, ez? Egia da aspektu hau haindikan ez dauka ez dakigula oso ondo nola egin dezakegun, ez degulako nahi batetik Txirikordarekin etxe bizitza utxik geratzea, eta beraz etxe bizitza horiei erabilera bat eman nahiko genieke, eta ikuste genuen aukera ematen zigutela ere utxi geratzen diren etxe bizitza horiei, emantzipatu nahi duten gaztei begirako filosofia berean, ez? Eta hor, sor daitekela mugimendu interesgarri bat alokairuaren bueltan, eta, pixkat hau dana ikusteko daukagu nola egiten dugun, baina gure filosofia edo ideia hemendik abiatzen da. Eta, beste aspektu bat ere izan zen funtzionamenduaz. Eta gero espazioaren antolaketan, badezu urrengoan jarri, Txirikordak ere izango ditu bi espazio mota, bat izango da pribatua, eta bestea izango da elkarbizitza komunitarioa egiteko espazioak,
Espazio pribatuan, bueno, pues norberaren intimidadea, norberak bere espazio izango du, nola baite apartamentu txiki batzuk izango dira, eta apartamentu txiki hoietan, sukaldea, bainugela, egongela eta logela bat plantatzen dira, etxe bizitza batzuk izango dira bilogelakoak eta beste batzuk logela bakarrekoak, eta espazio komunitarioetan behar kolektibo eta belaunaldi arteko etxe bizitza sustatzeko helburuz diseinatu dira espazio komunitario horiek, eta horiek izango dira, egongela, sukaldea, jangela, garbiketa gela, erabileran hitzeko gela, eta abar. Horri igual ez da oso ondo apreziatzen, baina nagusiki espazio komunitariokoak izango dira semisotoan eta beiko oinean, eta jadanik etxe bizitzak bai urrengo 2-3 solairuak izango dira, eta goran ateratzen da ere terraza oso majo bat, eta terraza hori ere izango da pixka bat, hemen lehen aipatu duen bezala Itziarrek ikuste genuen komunidadea bai beraien artean, erabiltzaien artean, baino eman behar genuela aukera bat, kanpora begira ere ez, herriko bestelako elkarte eta kolektiboekin hori lantzeko. Pixka bat aimatzeko hori, pixka zein egoeretan dagoen proiektu hau, esan dizuet, etxe bizitza eraikin hau dijoala Ugartondo izeneko garapen urbanistikoan, momentu honetan urbanizazio lanetan daude eta etxe bizitzak eraikitzen epe motzean hasiko dira, obra hauetan lez gure atzerapenak ditugu, baina normala den bezala, baina gure momentu honetan hori eraikitzen ari diren kontratistekin esekuzio hemen aipatutako aurre proiektu hau oinarri hartuta esekuzio proiektua landuko dugu orain, eta hortikan aurre ikusten dugu datorren urteko udaberrian eraikitze lanak hastea, eta gure aurre ikuspenak dira dana ondo bidean 2021erako amaituta izatea eta aldik eta azkarren hau martxan edukitzea. Bitarte honetan, etxe bizitza eraiki bitartean, 2 norabidetan ari gara lanean, alde batetikan barrura begira, udalera begira, guzti hau arautuko duen ordenantza bat egitera goaz, eta orain prozesu bat abiatu nahi dugu bai udalari begira, baina baita ere interesa izan dezaketen herritarrekin, nagusiki honen erabiltzaile potentzial horiekin ere nahiko genituzke lanketa honetan inkorporatu, lanketa honetara, eta kanpora begira ere ikusten dugu, etxe bizitza eredu berritzaile bat eta ari garen norabidean, izaera horretan sakondu egin behar degula, eta gure helburua bada, antzeko esperientziak gurera ekarri, ahotsa eman erabiltzaile hoiei, eta izaera komunitario eta belaunaldi arteko izaera horretan sakontzeko, tailerrak edo dena delako formazio saioak eman. Esan beharrik ez dago proiektu erabat berritzailea, gudakigula hemen Euskal Herrian ez dago mota honetako behintzat gazteak eta adineko pertsonak batzen dituen proiekturik ez dago, bide bat urratzera goaz, ausardia badaukagu, baino, jakiteko zenbaitza ditun, segia da, bildurra ematen dit, kriston espektatiba sortzea eta gero herritarrek erantzun behar dute, baina, herrian onarpen soziala handia izan duen proiektu bada, ilusioa sortu duen proiektua bada, ikusteke daukagu, unea iritsita, benetan, nagusiki adinekoek urratsa emango duten mota honetako proiektu batean parte hartzera, baina, guk garbi daukagu, onarpen, proiektu honek izan dezaken onarpen soziala eta arrakasta handia bada, aurrera begirako formula bat izan daitekeela, eta gaur egungo etxe bizitza politikak diseinatzen dutenek aintzat hartu beharreko eredu bat izan daitekeela, eta guretzat behintzat, hala izango da. Barkatu luzatzea, baina eskerrik asko. Eskerrik asko zuen interbentzioengatik, mikrofonoa itxi. Eta orain taldeen txandara pasatuko gara, agerraldi eskaera egin